ekarri dizut txaranga bat ez, ekarri dizut Heinekin txaranga zuten primizian. Era izekula inbeste gizonekin egon, Ja. Egia da, txarangak emakunde saria momentu zuzuela jasoko. Hori egia da. Vale, bueno, ongiet horri, txalomero bat ahi berriro. Wow, vale. Osa, ez dakit nola jarriko garen, baina leku hartuko dugu, edo? Oso ondo, leku hartuko dugu. Venga, leku hartuko dugu. Venga, ba. Oso ondo. Begira, obra soziala. Heinekin txaranga, zarretxe batean. Ai, ama, que potxola. Ikusi, Oso ondo. Jendeak esaten du, txaranga dena parranda dezakizer. Ostras. Antxe, Zumaiako zarretxean kasu hortan, bisita bat egin. Bueno, da, momentu delikatua, zarretxean zaude ze joko dugu. Ja. Bate botatzen behin, Highway to Hell joko dugu. Wow! Joko hori, joko dugu beste bat. Bai, atokatzea egu, Gehiago alere parranda giroan ibiltzea eta bai, gau pasetan zemuz. Gau pasa jotzen gutxi. Bueno, jota gero bai. Vale, eta gau paseroekin? Bueno, batzutan pazientzia justu xamar. Justu xamar hor. Egia, uste dute ekarri dugula beste bideo bat? Uste dut ez, badakit ekarri dugula beste bideo bat. Vale. Baina, justu, aipatu du pazientziarena, parrandan, jende dabil parrandan oso fuerte. Noski. Eta guari gara lanean. Noski. Ikasi dugu pazientzia izaten eta pazientzia horren eraguzgarri, betxe bideo bat. Ia? Bai, nola tokantzen. Uf! Guia, instrumenturik ez daukagu hor. Wow. Hartu izigute instrumentuak. Wow. Geratik du, hortxe zutik egotea. Duintasunari eutxi aldela. Zer herritan da hau? Hau da Zumaian baita ere. Zarretxea eta gero, begira. Zumaiari badago hemen? Baitu, gure kamara bat. Vale. Hori da pizka bat bai. Gau paseroekin lan egitea hori da. Begira goi. Vale. Badaukazuela anekdota traketxen bat? Txarangarekin edo? Batzu. Ni kontatuko dut ni gaizi uzten hauen bat. Vale. Ados. Eta horrela bere gere lasai egongo dira. Hau gertatu zen Martutenen. Begira, abia puntua ere ia. Wow. Martutenen tamborra da batean. Ba alda plano berik. Segulako. Kartzelakoak zeuden guaino gustorago. Hombre, claro. Tamborra darik ez daukagu, jode. Eta nik horri izan dituen 15-16 bat urte. Karri dut argazki bat ilustratzeko nik garai hartan 16 urteko Antxon Txarangeroak ze itxura zuen gutxi asko. Jarriko dute, edo igual ez dute jarri. Begira, horrelako zerbait. Hau da San Ferminetan, bide batez. Zu blusa urdinekoa zara? Bai, hori da, ondoko anaia, Julen. Eta ondokoa, Julen Amarriz Txarango presidentea, bide batez. Betxe, serio dago, baina... San Ferminetara parentesi txiki bat, joan gara urte luzez, eta joaten ginen egunero San Ferminetan jotzera, eta zen segulako plana. Bai. Eta horrela pasan dituen, 6 azpiat urte edo, emanaldi hura ostu ziguten arte. Nork, ze txarangak? Noren txarangak? Noren txarangak? Kiliki freskoren txarangak! Ostras! Kilikiren txaranga etorri zen, igandea txaranga, ez du azuko hori, estizioak egongo zira, gero. Eta lapurtu ziguten zera hura. Gero, justizia poetikoa eginda, 2 urtera bidali zuten kiliki txarangatik. Ez omentzen ensaioetara joaten. Kiliki da, zu. Muxu bat, kilikiri. Muxu bat kilikiri, Hemen izan genuen. Baina, kontua. Eta gero goiak ere bukatzen lagunduko, baina martutenen tamorran ginela nik horrela itxura tankerakoa. Eta neska bat, gerturatu zen, izango zituen 30 urtetik gora edo oso fuerte bizitako 30 urteak gainera. Ez da dute kale asko ikusitakoa. Eta gerturatu zen nigana, eta... Begi polita dauzkazu, eta zenbat urte dauzkazu? Nik dituen 16 urte. Hori guztia gazteleraz bidatez, ja tensioa areagotzen du horre. Zenbat urte dituzu, nik dituen 16, baina ez dakitzea aterazia dena, esan nion, tengo 25 años. Ari nahiz hemen, 25 años. Ese ondo markatu da esan nion. Eta urrengo urratxa bere partetik izan zen, muxu bat eman. Eman muxu bat. Espainetan? Bueno, eman muxu bat, esan dituen, zuen zehaztu. Eman muxu bat, eta nik, esan nion, ez dauzkat 16 urte, baina, ja. Ja, berandu zen hortarako, eman muxu bat, eta nik ez, eta, venga, ba, ja, momentu batean, ja.
Bai. Wow. Eta eman muxua, eta nik bilatu nuen konplizidade apur bat lagunduko diate txarangakoek. Ba, ez ziaten lagundu. Sorpresa. Antxe izkinetik begira oso gustora zeudelako, nik gero eta estuago, enekien zer esan, dame un beso, muxu bat, ez dakit zer. Talako batean, Goia esan nion. Jarri zu nola aurpegitxo bat, hola, katutxo bezala, hola, eta mi madre no me deja. Aion! Bai. Ai, ama. Estuazun hortan, esan nion, mi madre no me deja. Nahi bauzu beste baterako, ja, justifikante bat edo ekarriko dut edo... Bai. Esaten didate beste argazki bat daukagula ikusteko. Benetan, igual... Hori ez dut nik ekarri, Ostras! Fua, Antxon! Hori izaten zaio glow up, eta... Itxura hobetzea da... Nahiko Liam Gallagher hor, bai? Julenek anaiak bidali digu. Ah, ze jatorra, Julen. Noski, ez zura etortzerik eta bai. Horra, 16 urte dituzu? Ez, hor, amak ezian ezer egiten uzen horrean. Izan horituen 8 bederatzi. Hor amak ezian uzen benetan, ezian uzen. Wow. Bai. Vale. Azkenengo saioa da. Bai. Eta badakizuen niri saioak agurtzea asko kostatzen zaidala. Kostatzen zaizu? Ez da nire fuertea. Vale. Baina, karo, azken saioa importantea da. Eta hortaz, bukaera, fin eta borobil bat eman bar diot. Igual jor dugu abesti bat edo? Hori da, aprobetxatuta hemen zaudetela. Vale. Egingo dugu gauza bat. Eskatula zaizu gradoz. Vale, nik eskatuko dut. Daukagu drive horri bat. Daukagu repertorio zabala. Vale. Benetan, Beitu, Olat Salvador izan dugunez, Bai. adibidez, eskakitanen orekariak, orekariak. Justo ez daukagu hori? Bai. Ja. Latxamaren bat, Latxama taldea. Ez daukagu ere latxamaren... Joder, Hola, klasiko bat izan behar da? gradoz, eskatu lauteiatu. Eskatu. Bueno, galdetu ea jotzen dugu. Vale, jo dezakezue Altzapelipe trulalai. Jo dezakegu lauteiatu nahi bagozu? Oso ondo Vale. jotzen dugu lauteiatu. Joko dugu lauteiatu? Vale, oso ondo. Venga, horrela egingo dugu. Guk hartuko ditugu posizioak eta... Hori da. Vale. Nik agurra Oso ondo. egingo dut. Vale. Sartu daitezela baita ere kolaboratzaileak, oso agurra ondo. egiteko eta nik agurra bukatzean hor, festa eta festa Primeran. bukatzen da, Oso bale? ondo. Bale, Oso aber ondo. ateratzen den, Zoragarri. bale. Prest, txaranga prest, Bai. buru handiak prest, Oso... dantzariak prest. Vale. Bueno, orain nire txanda. Vale. Ia ba. Orain bai, zoro festa hau eta gero, heldu da denboraldi hori amaiera emateko momentua, itzuliko gara, guk ere zakigu. Hau limboa da, eta limboan jarraituko dugu udaz gozatzen. Eskerrik asko lantalde osoari hain eroso sentiarazteagatik, eskerrik asko saioetara etorri zareten denei, eta nola ez, eskerrik asko etxetik ikusi gaituzuenei ere bai. Itxoin. Vale. Oso ondo pasa dut, eta hori ez da gutxi, gozatu da eta ikusiko gara laster zapato azulen EHZ-etan edo edozein herriko rabeetan. Beste bat arte, eskerrik asko! Venga!